nola liteke, zerbait doainik eskinita, enpresa hauek gaur egun dauden enpresa aberatxenen artean egotea. Inork ez du xentimo bat ordaindu, WhatsApp edo TikTok erabiltzeatik, ez da? Beraz, azkenean galdera da nola ari garen ordaintzen. Eta galdera horrei heltzeko, ez? Plazaratu beharko genuke oso ezaguna den esapide bat. Eta da, produktu ordaintzen ez duzun unetik, zu bihurtzen zarela produktu. Eta horrek ondorioak ditu. Zenbat eta denbora gehiago eman mugikorraren aurrean, are eta informazio gehiago eskuratzen dute pertsona horren inguruan, eta ondorioz manipulazio edo eragin ahalmen handiagoa lortzen dute, eta hori da zuzen gero salduko dena. Orduan, nik bilatzen un cómo adelgazar más rápido, cómo no sé qué, te sale todo, zuk itezu, ahora te haces o sea, lo más loco que te puedes imaginar, itezu. Porque si te dicen, adelgazas en una semana, de repente adelgazas una semana, hau iten, itezu, esate dute, aste bat, ingot. Baina igual da, zerbait, ez jan, bostegunetan, ez dakitz. Baina nik bai hoi, pues, toksikoa bezala izan zen harremana momentu hortan. Gero igual baitare, ondo intzian, ze baitare, bideo honak atatzizkiten, jendea espikatzen behaien egoera, eta orduan empatizatu itezenun, eta ulertu asentia daztezizun. Baina harremana osasuntxua komotalen unuki momentu hortan. Eta gero azkenen nik jotzen una epaitu izaten bazan, okerrago arazteziaten, zan ziklo bat etzala ona. Azkenen zu jan nahikoa dakazu, eta horrek gehitu iteizu arazoa.